PCB taldeko ITP enpresako 93 langileri eragiten dien enplegu erregulazioko espedientea epaitzen ari dira Espainiako Auzitegi Gorenean. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak baliogabetzat jo zuen ERTE hura. Langile batzuk Madrilgo Auzitegiaren atarian dira justizia eskatzeko eta enpresa batzordeak kontzentrazioa eta prentzaurrekoa egingo ditu goizean zehar Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Otsaiak 16 ditu gaur, asteazkena da eta esan bezala Madrilen dago arreta puntu nagusienetako bat, ekonomia gaiei dagokionean, izan ere PCB ITP langileen aurkako ERTEaren zilegitasuna eztabaidatzen ari da Madrilgo Auzitegi Goren ura. Jarade Urretak emango ditu xehetasunak. Espainiako Auzitegi Gorenak gaur epaitu du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak indargabetutako PCB-ko 93 langileen lan regulazioa. Enpresak legitea jarri baitzuen. Horren harira langileek elkarretaratzea egin dute Bilbon eta zaratu dute ertzaintzak protestan izan duen jarrera. Lokarri bat jarri baitu Jaurlaritzaren egoitzara langileak ez hurbiltzeko. Guk ez dugu ulertzen ertzaintzaren jarrera hau, uste dugu, segurazki, Eusko Jaurlaritzaren direktibat izango dela. 2008an ITP Aeroren zuzendaritzak enplegua erregulatzeko espediente bat abian jarri zuen. Gero etorri zen negoziazio epea, grebaldia eta Auzitegi Nagusiaren ebazpena. Prozesu horretan hainbat eragileen babesa jaso dutela adierazi dute langileek, gizarte eragile, pentsiodun sindikatu eta gazte taldeena. Bitartean Eusko Jaurlaritzak kaleratzei men egin diola ohartarazi dute. Argi utzi zuten zein zen beraien desira. Hau da, ITP bezalako talde batek Rolls-Roycek salmenta merkatzeko kaleratzeak egiteko emandako aginduei men egitea erabaki zuela. Eta hain zuzen ere, hortxe agertzen dira Eusko Jaurlaritzako egungo agintariak. Auzitegi Nagusiak ebatzi zuen 93 kaleratzeak bidegabeak zirela eta enpresak berriz onartu behar zituela. 3 epailetako batek baina 5 partikularra eman zuen, horrek adospotu zuen enpresak legitea jartzeko duen eskubidea. Bitartean langile batzordeko kideek 3 hilabete daramatzate itxaroten Eusko Jaurlaritzak eskainetako negoziazio prozesua asadin. Hala lakoaren implikazio eza gaitzetsi dute. Kaleratze kolektiboak saihesteko implikaziorik ez dutela salatuz, eta ITP taldeak duen zigorgabetasuna salatuz. Ziren gai izan, kaleratze deuseza deklaratzen zuen epaia betetzeko eskatzea. Segituan jarraituko dugu ekonomia alorrarekin, izan ere hainbat dira lan gatazkak eta baita ere grebara deitu duten sektoreak, baina aurretik Gipuzkoara jo behar dugu, bertan baitugu Udane Arbeo lankidea, eguerdion Udane, A656 errepidean zaude, hortxe ikusten zaitugu. Zer esan handia ematen ari da errepide horretan inplantatu berri duten bidezari horrek, zer gertatzen ari da? Halaxe da hemen atzean duguna 656 errepideko Salvatoreko arkua berriro ere martxan da. Izan ere eren egun hainbat kable moztu zituzten, hainbat ez ezagunek eta ordu luzez etzen erabilgarri egon, baina esan bezala berriro ere martxan da eta beraz arkua berriro ere kobratzen ari da. Milaka pertsonari eragiten die bidesari honek eta beraz hainbat herritarrengan haserrea piztu da. Hori hala hainbat izan dira azken hilabeteotan egin dituzten protestak. Esaterako pasaden asteburuan Urretxu Zumarragan 100 herritar bildu ziren 3 sindikatuak eta A656 peajerik ez plataformak deitutako manifestazioan. Eta datorren igande honetan manifestazioa deitu dute Beasainen, Goierriko eta Debagoienako kontseilu sozialistek antolatuta. Jarraian entzun ditzagun 3 sindikatuko eta 656 peajerik ez plataformako bozeramaileak. Eskatzen egin da aldundiari bidezarien sistema kentzeko, bertan behera usteko, eta bidegabeki 2018tik kobratutakoak itzultzeko ere eskatzen nahi geha. Eta deskargago kasu konkretu honetan ikusten dugu berriro ere garrabilariak zigortzen dirala, ze garrabilariak 5 euro ordaintzen ditu, autoak 2 erdi ordaintzen duenean, ez? Eta gainera
deskargako bidezarra erabili, debekatuta daukatelako kamioiek, handi pasatzea. Orduan betikoa, esaten da garrailariak ezinbeste beharrezko lan egite dutela, baina gero ez zaie laguntzen, eta oztopoan jartzen zaizkie, edo bidezari berriak. A636 plataformaren partetik eta ikusten duzu guztion artean talde handi bat osatzen dugula. Mila esker eta ez, peajerik ez! Eta beste gai batzuei helduta udane hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2030erako plana eztabaidatzen ari dira Eusko Legebiltzarrean. Zein neurri dira mahai gainean? Hala da, Eusko Jaurlaritzak prestatu eta atzo Gasteizko Legebiltzarrean aurkeztu zuen Arantxa Tapia sailburuak 2020-2030 bitarteko hondakinen plana. Testuinguru honetan hondakinen planeko kontrol neurriak zorroztu ditzaten eskatu dute EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosik Jaurlaritzari. Eskatu die Jaurlaritzari. Jarraian xehetasun gehiago. Hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2020-2030 planak erronkatza planteatzen du hondakinen egoera Europako araudi berrira egokitzea. Hondakin guztien sorrera tasa 30% murriztea alde batetikan, hiri hondakinen gaikako bilketa 85% artea handitzea, hondakin ez arriskutsuen 85% berrerabiltzea bigarren mailako material bezala erabiliz, eta zabortegietako deuseztapena 15% baino gutxi gora murriztea da helburu nagusietako bat. Koalizio abertzaleak egitasmoaren gaineko zalantzak agertu arren zenbait proposamen eta erdibideko zuzenketa adostu ditu Eusko Jaurlaritzako EAJ eta PSErekin. Besteak beste Espainiako hondakinen legeak ezarriko duen isurien gaineko zerga berria Eusko Jaurlaritzak kudeatza adostu dute 3 talde parlamentarioek. Bestalde hondakinak kudeatzeko planean jasotako helburuak betetze aldera zerga horren tipoak igotzea eta bestelako mekanismo fiskalak ezartzeare aztertuko du Jaurlaritzak. Horren aurrean Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak planaren anbizioa zalantzan jarri du, aurrekoak ezarritako helburuak bete ez zituela egiaztatuz. Zuk esan duzu, bai, aurreko plana, ez da bete, ambiziotsua zen, ambiziotsua zen gauza batzuetan. Beste gauza batzuetan, legea betetzeko helburua besterik ez zituen, eta asko ez dira bete. Nola nahi ere Otero pozik azaldu da batzordearen ostean EH Bilduk aurkeztutako proposamenen 160 onartu dituztelako EAJaren eta PSEren babesarekin. Testuinguru honetan planean jasotako helburuak betetzen direla ziurtatzeko ikuskaritza zorrotza eta kontrol neurriak indartzea eskatu diote subiranistek eta Elkarrekin Podemosik hondakinen plana aplikatzean. Y esperemos que los controles y la vigilancia por parte del gobierno vasco en este caso no fallen, ¿no? Bien bitartean Sotok positibotzaio du isurketa eta errausketa kanonak ezartzea, baina horrekin batera kezkatuta agertu da planak aurre ikusten duen errausketaren hazkundeagatik. PP Ciudadanos taldeko Muriel Larreak berriz positibotzaio du lankidetza publiko-pribatua kontuan hartzea, eta Vox alderdiko Amaia Martinez kezkatuta agertu da enpresek ordaindu beharko dituzten zergengatik. Arrego Martin, sailburu ordea eta ingurumen. Eskerrik asko udane arbeo xehetasun guzti hauek emateagatik. Esker. Eta ekonomia alorrean, prezioi dagokionean, inflazioa apaltzen ari dela berretzi du urtarriak, baina horrek ez duzan nahi, kopuru merkeak ikusten ari dabiltzanik kontsumitzaileak. Izan ere, etxe bizitzaren alorrean zartzen ari dira argindarraren eta gasaren gastuak ere, eta talde horretan prezioak ia 120 handiagoak dira iazkoak baino. Oroar, energia produktuak iaz baino 130 inguru gehiago ordaindu dira urtarrilean, garraioaren alorreko salneurriak iazkoak baino 110 garestiago zeuden abenduan, eta horrela jarraitu dute urtarrilean ere. Horren arrazoi nagusia erregaiak dira, eta elikagaiak ere iaz baino 105 garestiago daude. Bizitza geroz eta garestiagoa den testuinguru honetan lan baldintzak hobetzea eskatzen dute hainbat langilek, izan ere aurten bada lan hitzarmenak berritzeko urtea sektore askotan, eta hitzarmen berrien negoziazio horietan dabil esaterako Orozkoko Artiatz Gaieta fabrika. Langile gehienak 80 egun baino gehiago daramatzate lanusteak egiten, txandak antolatzen dira eta 4 orduko lanusteak egiten dituzte lan ordu bakoitzeko.
egiteko, eta hori bera dago mahai gainean, 2019an indarri gabe gelditu zen lan hitzarmena berritzea. Enpresak proposamen bat egin du, baina murrizketak dakarrela salatu dute langileek, bai soldatan eta baita ere lanaldi luzeagoak ezarri nahi dituela. Andres Larrinaga langilea dugu pantailaren beste aldean, eguerdion? Bai, eguerdion, entzuten da? Bai, entzuten da oso ondo bikain. Esan dugu, ezta? Enpresak egindako proposamen hori murrizketekin datorrela salatzen ari zaretela. Proposamen hori baimentzea, zer suposatuko luke hura onartzeak? Bueno, labur esan da, euren planteamentuen, esaten dozkue, lanordu luzatu behar dugula, flexibilidadea ere handitu behar dela, antigüedadea murriztu behar dela, eta izango zela lan egitea astelenetik domekara, hau da, bardin izango zen egitea domeka zapatu baten, zein da astelene edo martizen baten. Horreaz batera, kontratazio barrieri beste kontratu moto bat aplikoko jakien, hau da, bigarren eskala salarial bat onartuko zen. Hau guztie, plantea egiten daudie enpresak, non eta euren datu ekonomikoak aurkeztutakoetik ateratzen dugu, zelan azkenengo 3-4 urteetan 20 milioi euroko benefizioa, baina 20 okin daudie salak. Beraz, zein da ematen duen argudioa horrelako proposamen bat egiteko? Eurek esaten daudie, gure badoguz geure plantan inbertsio barriek euki, geuk ordaindu behar duguzela, geure kondizioak jaitzita. Esaten daudie, beste planta batzuetan, merkeago ateratan jakiela edo soldatak bajuagoak direla. Enpresa honek, Adam Fuzek, baditu beste enpresa batzuk, gaietaskoak beste leku batzuetan, eta bai da, egie da, soldatak pizka bat laguntxoagoak direla, baina esan behar da, artiatzen daukagula daukagula produktibidadea handiagoa, bale? 80, bai, esan, markatu. 86 egun daroguz greban, eta honegaz batera esan behar da, enpresak lehen esan dudan moduen, haukin dauzela inbet benefizio, eta horregaz batera badituela 18 milioi euro inberti dute, ez dakigu tragaperretan, edo kriptomonedatan, edo ez dakigu lan epe luzera, badituela beste 10 milioi plazo fijoetan, eta beste 20 piku milioi beste gauza batzuetarako. Esan behar da bai, artiatxetik, eta hau legezkoa da, baina esan behar da, atera dituela 29 milioi, 29 milioi, euro atera dituela beste enpresa batzuetarako hobekuntzak egiteko, eta gu pentsatzen dugu jadala ordue gure enpresan ere inbertitzeko. Horregaz batera, enpresak banatu ditu euren 6 agintarien artean 500 milioi euro. Bueno, honik datuek esaten duzkue ordu edala geure kondizioak ere hobetzeko eta ez okerrera egiteko. Momentu zaiak bizitzen egongo zarete, esan duzu 86 egun daramatzea zuela greba egiten, aipatu duzue baita ere hitzarmen hori negoziatzeko prest zaudetela, beraz ikusiko dugu, zertan gelditzen den guzti hau, enpresak erantzunik ematen ote dizuen datozen egunotan. Andres Larrinaga, Artiatz borrokaneko kidea, eskerrik asko gurean izategatik eta zuen errealitatea gurera ekartzegatik. Eskerrik asko zuei hitza emotegatik. Eta Bizkaiatik Gipuzkoara egin behar dugu salto, bertara joko dugu izan ere gaurkoan greba eguna dute, bertako zahar etxeen langileek 4 urteko gatazkaren ondoren eta 256 greba egunen ondoren gaurko eta baita ere martxoan 24ako Gipuzkoako adinekoen zentroetako langileak kalera aterako dira, bizi duten egoera oso larria beraien hitzetan salatzeko. Are gehiago 6. olatuaren ondotik etorri dena. Egoera zein den aztertzeko, Aintzane Orbegozo, sindikatuko ordezkariarekin bat egingo dugu. Eguerdion, Aintzane?
Eguerdion danoi. Aipatu dugu ez da luze daramatzazuela lan baldintza hobeak eskatzen, 4 urte, hain zuzen ere nolakoa da egoera egunetik egunera? Bueno, esan dezuten bezala, egoera oso larria dela esaten dugu, pandemia aurretik langile gehiago eta soldata arrakalak ezabatzeko eskatzen ari ginen, eta orain egoera da, lan kargak nabarmen igo direla pandemiaren arira, eta benetako erreforzurik ez dela egon langileen aldetik. Eta bestalde, langileak aurkitzeko zailtasunak ere badaude, batez ere erizain eta medikuak, bai? Hau lan baldintza eskasen ondorio da, eta honek sortzen duena da baita ere, ordezkapen ezak edo zailtasunak izatea. Noski egoera guzti honek ondorioak ditu baita ere gero hartatzerakoan, zenolako zerbitzua ematen den orduan. Esan beharra dago, ez da sektorean Gipuzkoako historiako gatazkarik luzeena bihurtu dela honako hau, konponbiderik gabe jarraitzen duena, aipatu duzun bezala ze, Gipuzkoako diputazioaren erantzuna zein izaten ari da? Bueno, justu badaramatzu denbora desente, behin da berriz diputazioari bilera bat egiteko eskaera luzatzen, eta muzin egiten dio eskaera hori. Guk diputazioarekin hitzarmenari buruz hitz egiteko bilera bat nahi dugu. Hemen kontuan hartu behar dugu sektore hau ehuneko 80an finantzaketa publikoa duela, baina langileen ehuneko 70 enpresa pribatuen esku dago. Hau da, irabazi asmoko enpresa pribatuen esku. Asko multinazionalak. Beraz, hor talka badago. Eredu hau erabaki politiko bat izan da, diputazioak azken urtetan eraman duen politika izan da privatizatzea, eta guk beti esaten dugu, helburua, sektoreko enpresen helburua, diru irabazta denean, behin ere ez dela lehentasuna izango, ez langileen baldintzak, ez da ere aitonamonek merezi duten arretaren kalitatea. Beraz, bai. Bai, hori guztia salatzeko gaurko lanustea, baita ere martxoaren 24ko deialdi hori ere, hemendik aurrera zer espero duzue? Bueno, hemendik aurrera espero dugu diputazioak bilera hori ematea, eta konponbidea aurrera joateko lehen urratsak eman ahal izatea. Bitartean, borrokan jarraituko dugu. Aintzane Orbegozo, eskerrik asko egoeraren berri emateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta gaur, asteazkena da, eta dakizuenez, Hamaika Telebistan asteazkenero baduzue hitzordua Nafareway saioarekin. Gaurkoan, herri berri ezagutuko dugu, badakizue arratsaldeko 8 eta 4 eta baita ere gaueko 10 ikusgai izango duzuela, bai Hamaika Telebistan zuzenean, eta baita ere hamaika.eus atarian. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan gurekin izango dugu Izaskun Landaida emakundeko zuzendaria. Orain arte. Herri berri Nafarroa garaiko erdialde hegoaldeko udalerri bat da. Bertan, Herriberriko gaztelua ikusteko aukera izango dugu. 13. eta 14. mende bitartean eraikitako eraikin hau, Carlos Noblearen erregalditik aurrera Nafarroako Erresumako gortearen egoitza izan zen. Egun argia gaurkoan, zein berri dugu oraingoan. Zu Herriberrin jaio. Bai. Eta bizi? Jaio eta bizi. Eta lan egin? Eta lan egin Tafaian, ondoko herrian. Egia da dagoela existen dela... Hago pixkador pikea, Herriberri eta Tafaian artean, baina beno, pike ona, Nere ingurua, azitzen doa biatan. Ez du parte hartu nahi, ez nago adontzen zertan. Gaztetilean, zein note da honen gakoan, nahikoa da. Hemen gaude Gazteluko plazan, ez? Bai, beti eta nik ere gaztelua deitzen diogu inorez jauregia. Jauregia da, egia da. Errege jauregia. Haude, Elite Escape Roomean, El Destino del Reino. El Destino del Reino. Salbatzeko, bai.
Eta zu, nazkera honekin, azalduko didazu, escape room bat, lehenago, zer da escape room bat? Bestaldetik Euskal Herrian egoroz, ez akorde horiek izate. Orfan Poster konpainia moduan duela ja 12 urte hasi zan, 2010ean, eta hasi ginen Igor de Cuadrata biok kolaboratzen apurtxu bat, antzerki hibridoago eta esperimentalago baten bila bezala, ez? Eta hori ibili ginen horrekin, beste gestio kulturalaekin, beste gauza batzuekin batera uztartzen, eta ibilbide xumea, jarraia, ekoizpenekin eta gauzekin, baina oso xumea egin genduan, Euskal Herrian ere igual gitxi ezagutu izan gintuzten, Euskal Herritik kanpo antzesten ibili ginen, eta 2019an Xanti Agirrezabala, Jon Ander Urresti eta Maite Aizpurua batu jakusan taldera. Eta eurekin lehenengoz egin dugun lana Antigone edo ezetzaren beharra izan da. Antigona da Sofoklesek duela 2500 urte idatzi zuen tragedia klasiko bat, eta esan da historian gehien taularatu izan dan antzezlana omen da, eta hizkuntza gehienetan euskeraz, sekulatzen taularatu izan modu profesional baten, eta hori izan zen pixkat gure aurrekariak guk botereaz eta desobedientziaz hitz egiteko nahi baten, Antigona iruditu egun eskusarik perfektuena izan zitekeela, eta Antigona maisulan bat da, baina pixka bat kontatzen zer hori bai konpartitze genuen, baina nolari ikuste genuen behar geniola buelta bat, eta pixka bat bilatu zer hori gure nolan kontatuko genuen. Eta hor, estetika, plastika eta dramaturgia lan kolektibo batekin, eta bai, testu originaleko muina hartuta, eta gero, adibidez, eskultura klasikoen gorpuzkerak, edo 20. mendeko espresionismo eta kubismoko zantzuak hartuta, pixkat osatu dugu gure kontatzeko modu bat. Topatu arte zelan, 1000 buelta eman genion, bai, egia esan. Prozesua luzea. Luzea, alde batetik taldean ere, elkarri egokitzeko lan bat zegoen, eta lehenengoz elkar lan egite horretan modu kolektibo eta sormen kolektibo bat izanik, ez montaketa tradizional bat, ez? Bai, zegoen alde batetik gure artean moldatze bat, eta beste alde batetik Antigone hori nola moldatu, nola egin gure bertsio librea. Eta, hainbat alde batetik idazketa ariketa desberdinak eginez, eszenifikatzeko ideiak eta probak eginez, 1000 gauza ezberdin probatu ditugu, maskarak, gauza ezberdinak, eta gitxinaka, zehazten, zorrosten, eta hobetzen, lantzen azkenengo bide hori hor. Ikerketa bat egon da piezaren inguruan baita ere. Sofoklesek idatzi zuen lehen aldiz lehen bertsio hori, baina gero historian zehar idazle eta filosofo askok berrekarri izan dute lantzen den gaia gaur egunekoa izan delako. Beste bertsio batzuk. Historia osoan zehar eta gaur egun ere badelako. Guretzak hori interesgarria izan zen, Antigona desberdinak irakurtzea eta bakoitzetik edatea ideia berri horietatik, ez?
Bai, argi eta garbi. Osea, bertsio libre bat da. Gure bertsioa da, eta badu Antigona klasikotik, noski, gure kontatzeko moduarekin. Antzezlana sortu zen 2008ko azaroaren 5ean Bilboko Arrea Antzokian, eta gehozik ibili da Euskal Herriko txoko ezberdinetan ikusi dut zer dan bai alde batetik antzezlana bea erakusti edo baitaren metoduekin lagunduta, igual aurretik lantzen ondan talde batek ere ondoren ikusti gure lana erantzune positiboa izan da. Estrena berri zanien urrengo hastien edo irabazizun Azpeitiko Euskal Antzerki Topaketako ikusleen saria, izan zen lehenengo printza hori, eta horri bili aldan neurrian, salmentak permititzen bitartean behintzat Euskal Herritik bueltaka, ez da erresa, ez da ere, talde ez talde hasi berri bat, baina igual beste merkatu mota bateaz muturra sartzeko proiektu izan da baita ere Antigona, eta horrela ikuste dugu, badala nola da eraikita Euskal Antzerkiaren sektoreko salmenta talau, eta horre, pareta handi horretan gure ladarriloa entzat tokia egiten, egitu behala. Egiten didan isla Esan zidatein nola Nola bera ez naizela Ispiuko besteniak Zuzen begiratzen dit Esango nukenik bera baino Obezagutzen nauela Baina margotuko naiz Ditudan pintzalekin Zulo beltz guztiak estaliz Egalak margotuko dizkiot neure Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Izaskun Landaida Emakundeko zuzendaria. Eguerdion eta ongi etorria, Maika Telebistara. Eguerdion. Urte erabakigarria da, hainbat aspektuetan Eusko Legebiltzarrean. Horietako bat da berdintasun legea tramitatzen ari dela. Zenolako aldaketak gorpuzten ari dira hildo honetan? Esaten duzun modun guretzako berdintasun legearen eraldaketa hau, modifikazio hau funtseskoa da, honetan ibili gara azkenengo urteotan guretzako benetan estrategikoa dalako, ezta? Bere momentuan 2005 urteko legea onartu zenean, jauzi kualitatibo bat suposatu zuen, eta oraingoan ere horrela espero dugu. Planteatzen dena modifikazio honekin da berdintasunaren esparrua sendotzea, indartzea, eta emakumeen kontrako indarkeriaren aurrean prebentzion eta atentzion ere hobetzea, ezta? Eta zentzu horretan egiturak sendotzea, formakuntzan sakontzea, erreparazioa ere aipatzen da, adin txikikoi eman beharreko laguntza, hainbat gauza aipatzen dira, baina erroan dagoena da, beti esaten duguna, ez? Indarkeriarik gabeko gizarte bat nahi baldin badugu, berdintasunean aurrera egin behar dugula, eta hori zegoen, 2005 urteko legearen filosofian, eta oraingoan ere hori bermatzen saiatuko gara. Izan ere, eta tamalez ez emakumeen aurkako indarkeriak ez du etenik, izebergaren puntan dira erailketa matxistak, gure herrian ere gertatzen direnak, tamalez, eta hainbeste dira iaia batzutan zenbaki batean, ez, bilakatzen direla, baina erroan dagoen arazoa oso sakona da, esan duzun bezala. Bai, egiturazko arazo bat, argi daukagu berdintasunean aurrera egin behar dugula, emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko gizarte bat lortzeko,
eta horrezegatik funtsezkoa da arazo hau horrela dala ondo ulertzea, eta alde batetik lan egitea indarkeria jasaten duten emakume hoiei alden eta erantzun egokiena, atentzio egokiena emateko, baina ezinbestekoa da prebentzioan lan egitea, eta horrezagatik guretzako oso garrantzitsuak dira nahiko edo beldur barik programak, gazteekin gai hauek lantzen diren programak dira, eta gure helburua da barneratu dezaten, harremanak berdintasunean, askatasunean, autonomian oinarrituta egon behar direla. Uste dugu hori dela horrelako egoerak ekiditeko modurik onena, ez da? Gazteak aipatu duzu eta gazten artean aurrera pausoak ikusten ari dira gai honetan, baina hala ere, oraindik ere, badira jarrera sexistak, batez ere hortxe dira sare sozialak, kontrola, badira osagai pixka bat kezkagarriak izan daitezkenak. Bai, aurrera pausoak eman dira, baina zuk esaten dozun bezala, badaude alerta antzeko batzuk, ez da? Eta horrezegatik, nik beti esaten dut, gaur inoiz baino beharrezkoagoa dela, gazteekin gai hauei buruz berbegitea, ez da tresnak eman behar dizkiegu, egoera hauen aurrean, eurek ondo bereizteko zer dan berdintasunaren aldeko garrera bat zerrez, zeren eta, gaur egun, 24 orduro dabiz mezuak jasotzen, eta askok ez dira berdintasunaren aldekoak, beraz, tresnak behar dituzte, gaur inoiz baino gehiago. Dena den, eta azaroaren 25ean gogora ekarri zenuten, indarkeriak ez du adinik, adineko emakumeek ere pairatzen dute indarkeria hori, batzuetan ere kontziente ez dira, pairatzen dutena, beraz hemen ere da lan lerro bat. Bai, hor argi ikusten zen eta kanpainaren helburua hori izan ikustaraztea indarkeriak, emakumeen kontrako indarkeriak tamalez ez duela adinik, horretarako lan prozesu bat egin genuen, indarkeria jasan duten emakumeen elkartetakoekin, eta horra hainbat testigantza partekatu zituzten gurekin, eta hor kontuan batez ere, naiz eta eurentzako gogorra izan, batez ere egoera hauek ekiditeko edo beste emakume batzuei ez gertatzeko, baina kontuan izan behar da, adineko emakumek berezitasun batzuk dituztela, hezituak izan direla, sozializatuak izan direla, kontekstu konkretu batean, non senarrei baimena eskatu behar zieten ia danetarako, lan egiteko, atzerrira joateko, gero emakumeen kontrako indarkeria esparru pribatuan jorratzen zan, eta klaro, guzti hori jaso dituzten mezuetan dago eta barneratuta dute, eta horrezegatik eurekin lan egiten danean, guztia kontuan hartu behar da, eta horrezegatik ere formakuntza bereziak antolatu ditugu, emakume hauekin egiten dituzten interbentzioak profesionali zuzenduta alden eta arreta eta atentzionen emateko, ez da? Eta indarkeria guzti horien artean sexu jazarpena ere badago, emakume askoren eguneroko ogia dena, batzuetan ere lan eremuan ere ematen dena. Enpresa guztiek izan beharko lukete honi aurrekiteko protokolo bat? Bai, hori da. Tamalez protokoloa martxan jartzen da horrelako egoera bat gertatzen danean, eta beharrezkoa da izatea legeak esaten dauelako, baina aurretik ere prebentzio neurriak izatea ezinbestekoa da. Protokoloa bera, kasu askotan prebentzio neurri bat da, jakitea zure enpresan protokoloa bat dagoela, horrelako egoera baten moten badagoela erantzuteko modu bat, baina oso importantea da berdintasunean oinarritutako mezuak ere enpresa barruen zabaltzea, eta horretarako adibidez berdintasunerako planak uste dugu funtsezkoak direla, eta bere funtzioa betetzen dutela esparru honetan ere. Zer nolako funtzioa izango luke? Enpresa bakoitzak bere berdintasun plana eta diagnosia eginda izango balu, genero ikuspegia txertatuko balute enpresa guztiek, zer aldatuko litzateke? Nik uste dut izugarrizko aldaketa egongo zala, eta hori ez dugu esaten bakarrik berdintasun esparrutik. Askotan esaten dugu, berdintasuna enpresetan txertatzea justizia sozialarekin zerikusia duen zerbaitala, baina ez bakarrik hori harago doa,
bikaintasunarekin, kalitatearekin, guztiz lotuta dagoela. Baina hori ez dugu esaten dudan bezala gu bakarrik, berdintasun esparrutik esaten, baizik eta ekonomian adituak direnak edo enpresa munduan adituak direnak ere esaten dute, benetan merezi dagoen apustu bat dela, berdintasunaren alde egitea enpresetan, zeren eta horrek bertan lan egiten dutenentzako onurak ekarten dauz, baina gero etekinak ere, etekin ekonomikoak ere lortzen dira, eta horrezegatik apustua edo gure enpresei luzatzen digun mesua da, berdintasunaren alde lan egitea. Eta hor badaude adibidez, honetan ja ibilbidea dutenak, enpresa eredugarriak, bai sarean, guk bultzatzen dugun sarean martxan dauzenak, eta benetan euren esperientzia ezagutzea oso interesgarria izaten da. Berdintasun plan hauetan ere ikusteko edo txertatzeke dagoena da genero arrakala, soldata arrakalarekin amaitzea, ez da? Batzuetan, emakumeok pairatzen duguna eta bizitza osoan zehar ez ondorioak dituena, gero ere erretiroa hartzerako orduan ondorioak dituena, eta abar pixkanaka honekin amaitzen ari dela esango zenuke? Nik uste dut kontuan izan behar dugula egiturazko arazo bat dela, alde askotarikoa eta zentzu horretan neurri ezberdinak behar direla eta alde guztietatik etorri behar direnak erantzun egoki bat emateko, eta hor gobernu mailan martxan jarri zen soldata arrakalaren kontrako estrategia, eta orain ekintza plan berria egiten ari gara. Uste dugu funtsezkoa dela honetan lan egitea, eta horrezegatik esaten dugu benetan beharrezkoa dana dela emakumeen autonomia ekonomikoa bermatzea euren bizitza osoan zehar. Azken finean, pentsioetan ere ematen den arrakala, bizitzan zehar bizitako desberdintasun horien isla da, ez da? Eta horrezegatik funtsezkoa da, esan dodana, ez? Emakumeen eta euren bizitzan zehar autonomia ekonomiko hori bermatzea. Berdintasun politikak, uste duzu, oraindik ere emakumeekin lotzen direla? Nola egin daiteke gizonezkoak gehiago inplikatu daitezen arlo hauetan? Datuek esaten dute gizonek apurke-apurke inplikatzen ari direla, baina tamalez batzuk oraindik ulertzen dute hau emakumeen kontu bat dela, eta horrezegatik guretzako oso importanteak dira gizonduz programa antzekoak 15 urte, emakunde dabil 15 urtetan lanean gizonen inplikazioa lortzeko helburuarekin ikusita funtsezkoa dela, ez? Egia da emakumeen alduntzerik gabe ez dagoela berdintasunik, eta hori Beijingen ondo ikasi genuen, baina gizonen inplikazioa ezinbestekoa da berdintasunean aurrera egiteko, eta horrezegatik gure helburuen edo lanen artean berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren kontrako itun bat bultzatzea dago. Eta genero rolak, ez, pixkanaka horiekin ere amaitzea. Hori da helburu nagusiena, eta batez ere balioen aldaketa, sinismenen aldaketa, azkenean jarrera askoren oinarrian dagoena da hori, ez, aldatu behar diren balio eta sinismenak berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraiki ahal izateko. Bai, esaterako genero roletan oso errotuta dago zaintza eredua, ez? Emakumeak garela zaintzaileak, zaintza egin behar dugunak, eta oraindik ere arazo asko dago kontziliazioarekin lotuta, ez da? Ez dakit gai horri nola heldu, zein neurri mota hartu daitezke? Hori da, eta gainera COVID-19ak eragindako krisia aztertzen badugu, hor argi geratu zen zaintzak duen garrantzia, baina naiz eta oso garrantzitsua izan, eta argi ikusi zaintzak gabe gure gizarteak ezin duela aurrera egin, zaintzak ez dira balioan jartzen, ez dira behar beste baloratzen, eta gainera aipatzen duzun bezala, oraindik nahiko feminizatuak daude, bai ordaintzen direzen zaintzak eta ez ordaindutakoan. Orduan,
Horrexegatik, bere garaian, martxoaren 8ko kanpainan pasan urtean esaten genduen, gai honi buruz hausnarketa sakona egin behar dela, eta zaintzak banatu behar direla, emakume eta gizonen artean, instituzio eta gizarte osoaren artean, eta hori da helburua, eta horretan gabiltza, baina esaten den bezala eta askotan esaten dugun bezala, hor badaude hainbat neurri ezinbestekoak direnak, adibidez guraso baimenak, bardinak, ordainduak, banatu ezinak, hor daude hainbat neurri benetan ezinbestekoak direnak gai honen inguruan aurrera egin ahal izateko. Izan ere, oraindik arrakala asko dago, emakumei dagokionean, ez bakarrik ekonomia alorrean, baita ere kirolan, osasunean, politika alorrean, zerrenda oso luzea da, esango genuke iaia bizitzaren esparru guztietan dagoela arrakala hori, ez? Bai, tamalez berdintasun eza esparru guztietan ematen da, egia da aurrera pausak eman direla, esparru ezberdinetan, baina egia baita ere oraindik arrakala hori dagoela hainbat esparruetan, ezta? Eta horrexegatik ezinbestekoa da, bakoitza gure erabaki eremutik lanean jarraitzea, ze guztiok egin dezakegu zerbait berdintasunean aurrera egiteko. Eta edabidek ez denolako erantzukizuna dute berdintasunaren ibilbide honetan, ez? Aurreiritziak apurtzearekin, estereotipoak ere apurtzearekin, edota kontrakoa, ez, elikatzearekin? Nik uste dut edabidek izugarrizko potentziala dutela berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko. Gu lanean ari gara begira batzordearen baitan, edabidekin uste dugulako euren papera ezinbestekoa dela. Baina egia da baita ere, kasu batzuetan luzatzen ari diren mezuak edo irudiak ez direla berdintasunaren aldekoak, ez? Horrexegatik, beharrezkoa da formakuntzan sakontzea, egunero praktikan jartzea, berdintasunean aurrera egiteko aukera ematen diguten tresnak eta ekintzak, eta hori nik uste dut edabidetatik egin dezakezuen zerbait dela, eta gainera beharrezkoa dela, ezta? Ze sozializazioarekin zer ikusia duten espazio guztiak izugarrizko garrantzia dute eta edabideak bereziki. Batez ere berrien tratamendua, lenguaiaren erabilera, eta ez hori bakarrik gero ere baita ere emakumeen ikusgarritasunari dagokionean ere hortxe ere badago lan egiteko. Bai, asko gainera, egia da, azkenengo urteetan aldaketak egon direla eta gainera balioan jarri behar dira, ze aldaketa horiek ez dira inoiz berez eman, baizik eta atzetik izugarrizko lan bat egon dalako, orduan hori balioan jarri, baina aipatu baita ere asko dagoela egiteko, zeren eta izugarrizko talentua dugu gure herrian, eta hori ikustaraztea benetan beharrezkoa da, ez bakarrik emakume hoiengatik, baizik eta atzetik datozenengatik, gazteek, neska gazteek erreferenteak behar dituzte, eta emakume hoien ibilbidea, papera, berdin zaite ez esparrutan ikustarazten dugunean, erreferenteak ere gazteentzako hor gabiz jartzen, eta hori oso importante eta beharrezkoa da. Bai, horren guztiaren oinarrian berriro ere sentsibilizazioa, azken finean inurri lana da, ez? Bai, hau da, esaten dudan bezala, gainera hor dago zailtasuna, balioen aldaketaz edo aldaketari buruz berba egiten ari gara, hori oso zaila da, ezin da gaubetik egunera egin, gustatuko litzaiguke, baina hori badakiguri ezin dela, baina dakiguna da, lanean egiten badugun eta era sistematikoan eta etengabe emaitzak lortzen direla, ebaluazioek horrela esaten digute, adibidez, neska gazteekin, mutil gazteekin lan egiten dugunean, ikasten dute harremanak berdintasunean, errespetuan, autonomian oinarrituta egon behar direla, baina horretaz gain, emakumeen edo nesken kasuan autoestimoa gora doa, mutilen kasuan empatia gora doa, osea, danok aberazten gara, esaterako, berdintasunean aurrera egiten dugunean.
Martxoaren 8 heltzear da, ere, suposatzekoa da, kalera irteteko deialdiak egongo direla aurten ere, osasun neurriak bertan bera gelditu diren honetan. Aurrek urtean zaintzen aitortzan jarri zenuten fokoa, orain suposatzen dugu ere lanean ari zaretela kanpaina berrian, ez dakit zerbait arreberatzerik baduzun. Bueno, kanpaina bera otsailaren 28an aurkeztuko dugu, normalean egun horretan azaltzen dugu, edozein kasutan, espero dugu arrakastatsua izatea. Bai aurreratu dezaket, gazteek izango direla protagonistak, eta edozein kasutan, hori izan duzun bezala, azkenengo urteak nahiko arraroak izan dira, martxoaren 8ra begira, eta normalean egun horretan egoten direzen mobilizazioak kontuan izan da, eta espero dugu egoera sanitarioak aukera ematea 2018ko eta 2019ko espiritu hori berreskuratzeko. Izaskun nahi da Emakundeko zuzendaria, eskerrik asko gurean izateagatik, Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta hain zuzen Emakundek babestuta gaurkoan emakumea ardaz, elkarrizketa sortari hasiera emango zaio, kolpez-kolpe zaioan, gaueko 10:00 aurrera ikusgai izango duzue, eta lehendabizi Izortze Santin zientzialaria izango dute elkarrizketatu bezala. Horixe gaueko 10:00 aurrera esan bezala. Tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan izango ditugu Alaitzar Gandoña eta Joserra Bezerra. Orain arte. Gogoko dut esnatzean eguzkiaren indarra, suzko bolaren azpian dantzan eta matxinadan. Oraindik oroitzen ditu txorien kantuen doinuak, oraindik abesten ditu Eta egunero legez, solasaleari ekingo diogu, eta horretarako gurean gaurkoan ditugu Alaitzar Gandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Joserra Bezerra, eguerdion. Eguerdion.
Lehenik eta behin lan eremuari erreparatuko diogu, izan ere Artiatz gaieta fabrikako langileak 80 egun, baino gehiago 86 egun daramatzate, 3 hilabete iaia lanusteak egiten, izan ere 2019 urtetik ez dute lan hitzarmenik, berria negoziatzen ari dira, baina enpresak proposatutakoa murrizketak dakarrela salatzen dute langileek. Gurean izan da gaurkoan Andres Larrinaga, Artiatz borrokaneko kidea, eta entzungo dugu salatzen dutena. Lanordu luzatu behar dugula, flexibilidadea ere handitu behar dela, antigüedadea murriztu behar dela, eta izango zela lan egitea astelehenetik domekara, hau da, bardin izango zen egitea domeka zapatu baten, zein da astelehen edo martizen baten. Soldatan murrizketak, lanaldia zabaldu edo handitu, hori nahi du Artiatz enpresak, salatu dute gainera azken 3 urtetan irabazi handiak izan dituela, eta orain lan hitzarmen berrian eskubide murrizketak salatu dituzte langilek, eta esan bezala 3 hilabetetan amatzate greban. Zer iruditzen zaizue langileen jarrera? Nik uste dute hori izan beharko dela jende guztiaren jarrera, ez onartzea olako murrizketak egotea, eta gainera nik uste dut pandemia itxakitzat hartuta, hainbat murrizketa pairatzen ari ditugun, eta baita ere, ez bakarrik osasungintzan, baita administrazio publikoetan, baizik eta baita ere gure enpresetan, ez? Eta nik uste dut, esandakoa, haiek beraien etekinak handitzen dira, ez? Eta kontrat, ez? Langileen eskubideak murrizten ari dira, eta nik uste dut hori salatzeagatik edo, ez dakit nik uste dute aipagarria dela, eta gure babes guztia nik uste dute hori egin beharko dela, orokorrean. Artiatzeko langileen bete beharra da hitzarmen duina lortzea, eta ez bakarrik bete beharra, baizik eta orain bere irtenbide bakarra. Eta gogora ezagun, Bilboko gaietero emakumeak oso famatuak izan dira azken hamarkadetan Bilbon, eta haien testigantza hartzen dute hauek, ze frankismoren garaian gaieteroak famatuak izan ziren bere aldarrikapenengatik, eta bere borrokari esker gauza asko lortu zituzten, horien artean soldata arrakala murriztea fabrika horretan. Orain Orozkon dago, baina lehen Bilbon zegoen. Eta gaietero emakumeen lana beti izan da famatua horrezegatik. Bere baldintza duinak lortzeko borroka erabili dutelako. Ez da enpresa bakarra, lan hitzarmenak berritu behar dituztenak urte honetan, hainbat sektoreetan bada urtea, lan hitzarmen berri horiek egiteko, negoziazioetan murgiltzeko, beraz nola askatzen den korapiloa, Artiatzen lan gatazka honetan, agian aurrekaria ekarri dezake beste enpresa batzuetan. Gainera hasi dira hori mehatzatzen, hori fabrika mugituko dutela, hori edo marka bepai beste leku batera eramango dutela, nik uste dut gainera kontutan eduki barik, nola igo den energiaren presioa, hori janariaren presioa, alokairuen presioa, dana, presio guztiak igotzen ari dira, eta soldata jaitsi ez dauka zentzuri, ez? Nik uste dute bada garaia, bada momentua bateratzera kalera, ez? Eta horrekin batera gogoratu nahi dute bihar pobrezia energetikoaren aurkako eguna dela, eta nik uste dute honekin batera hainbat aldarrikapen lortzera joan beharko garela, eta horretarako bide bat sortu behar dugula, eta bihar prentsaurreko bat egongo da Iberdrolaren aurrean 12etan, hori hainbat kolektibo bildu direlako, hori dinamika bat sortzeko gai honi buelta bat emateko, eta nik uste dute hori bebai da garrantzitsua, ez? Azken finean, edo gizarteok ez bakarrik langileok alde batetik eta besteok beste aldetik, baizik eta guztiok bildu beharko gara, pairatzen ari garen egoerari buelta emateko, eta nik uste dut hori da lehenengo pausa, ez? Bai greba dela eta aldarrikapenak egiterakoan, eta nik uste dut hori dinamikak sortu behar ditugula.
Bai, enpresen joera askotan eta multinazionalen kasuan askoz gehiago da lan baldintzak murriztekoa. Nere uste sakatz larria da haien aldetik ze langileak haserre baldin badaude, gero ez dira bat etorriko enpresaren helburuekin eta azken finean lortuko duzuna justo kontrakoa izango da. Orduan, nire ikuspuntutik, noski, nerea ez da enpresariena, justu kontrakoa egin behar duzu. Posible baldin bada, eta zure etekinak igual murriztuko dituzu, baina aldi berean langileen lan baldintzak hobetzen badituzu, enpresa horretan lan giroa asko hobeagoa izango da, eta horren eskutik helburuak lortzeko aukera handiagoa izango da. Galia langileek esaten zuten, beraien lan baldintzak ezberdinak zirela, baina haiek produktibitate gehiago sortzen zituztela, orduan, ez dakit, zuk esaten duzuna, pozik baldin bazauz, gehiago emango duzu, zentzu batean, ez? Nik uste dut hori izan barko dela bidea, eta ez guztiz kontrakoa. Bai, logika horrekin jarraituta ez da, ere pentsatzeko alitzateke soldataren igoeraren alde egon barko liratekela, gero ere erosteko ahalmena gehiago izango dutelako, ez? Eta gurpila beraz amaitzen delako horrela, baina ez da, ala? Bai, justu kontrakoa da, baina nik pentsatzen dut aurreko mendeen lan harremanak direla horiek. Ez 21. Mendeko lan harremanak. Horiek konfiantzan egon behar dira oinarrituta eta ez gatazkan, baina gatazkan nahi badute, gatazkan lortzen dute. Hori da. Bai, eta gehiago etorriko dira, bertan badira ere Petronorrekoak ere greban dira, Osakidetzan ere badira deialdiak, Amazoneko langileak ere, eta zerrenda nahiko luzea da, eta badirudi urte mugitua etorriko dela lan gatazkei dagokionean. Gai aldatuko dugu, orain, eta HT-ari buruz hitz egingo dugu baita ere, izan ere berriki, sinatu dute Eusko Jaurlaritzak eta baita ere Espainiako gobernuak HT-aren lurpeko geltoki horiek dagoeneko ekartzeko bai Bilbora eta baita ere Gasteizera, gogoratu Bilbora obrak egiten duten bitartean, Basaurin izango dela behin-behineko geltoki hori, baina noski oraindik ere ez dago datarik jarrita, ez dakigu ez da ere zenbateko ordainketa izango duen horrek. Dena den, entzungo dugu lehenik eta behin Iñaki Arriola Garraio Sailburuak esandakoak egun horretan. Obraren gehiengoa egiten ari gara Gipuzkoan, eta gaur oso paso garrantzitsua ematen dugu Bizkaian eta Araban ere protagonista zuzenak izateko. Oso pausu garrantzitsua, aurrera pausoa, mugarria, baina eta berriro entzuten ditugun hitzak, HT-ari dagokionean. Hori da, saltu nahi diguten gauza bat da, ez dut ikusten kriston aldea egongo dela, lehen gertatu zana, eta orain hori aurrera pausu hauekin egongo dela, azken finean, zuk aipatutakoa, aurre, pentsatzen genuen ordainketa bikoiztu egin da, eta ikusiko dugu ea hirukoiztu egingo dela. Gero, beti hitz egiten dugu Bilbo, Gasteiz, hiriburuei buruz, eta azken finean, arazoak dituztenak, beraien arteko irisgarritasuna arazoak konpontzeko dira herri txikitsuak. Herri txikitzuen arteko mugimenduak dira arriskuan daudenak, eta ez hainbeste hiriburuen arteko mugimenduak. Eta beti komentatzen dugu, bai dago kostu ekonomiko bat itzela izango dela, eta gero dago ingurumen kostua, ez da? Eta horretaz askotan hitz egin dugu. Nik uste dut, hortik aparte, nik uste dut, hau garrantzitsuena dela da nora bideratzen duten gure diruaz, ezken finean gure dirua da eta ezin dugu ahaztu, eta nik uste dut lehentasunak izan beharko zirela beste batzuk, bai herri txikitzuen arteko ibilbideak erresteko, bai Bilboko Bilbobus berrantolaketa lana aurrera eramateko, laugarren linea hor daukagu eta atzeratuta egon da, gaur agertu da hori metro batzuk kentzen ari direla langileen bajengatik, eta nik uste dut hori onartezina dela, nik uste dut hori lehentasun bat izan beharko dela, gero esaten dut erabiltzaile gutxiago daudela, baina igual ordu batzuetan baina haiek maiztasun bera ukitzeko eskubide bera daukate, eta nik uste dut hori da lehentasun arazo bat, eta nik batzutan komentatu egin dut hemen,
ematen duela, lotza ematen dietela, esatea behitu. Izan da ideia txarra, utziko dugu hemen, gastatutako guztia emango dugu galdutzat, eta guazen lehentasunak, hori, ez dakit aurrera eramatera, ez? Nik uste dut hori izango zen eskertzeko pausu bat eta ez pausu hauek. Baina kontrara, oraindik orain eta Europako funtsak tarteko ere, milioigikak eta milioiak etkartzen ari dira proiektu honetarako. Bai, eta zuk aipatu duzu, akats bat izan dela, esan ordez, justo kontrakoa, aipatu duzu, akordioa sinatu da, nik esango nuke, berriz ere sinatu da, eta ez da bigarren aldiz, ez da hirugarren aldiz, ez dakit zenbat aldiz sinatu da, eta ni gogorarazten nau, Marsanahien elkarrizketa hori, la parte contratante de la primera parte, kontratatzaileak ezberdinak dira, akordioak ezberdinak dira, baina akordio horietan inoiz ez da agertzen. Epea eta kostatuko zaigun dirua. Orduan, dirurik gabe eta eperik gabe, ras, horrela eginak dira akordio horiek. Eta nik ezin dut hori ulertu, 6.000 milioi, guk kalkulatu dugu, 6.000 milioi euro gastatu egin direla, eta hortik agertzen diren zifrak dira 10.000 milioi gastatuko direla, eta ez dakigu momentuz zertarako. Eta nondik irtetzen den diru hori, beti esaten dute, bueno, Espainiako gobernuak ordaintzen du, kontuz, kupoaren bitartez egiten dugu, baina guk ere ordaintzen dugu kuporen bitartez. Orduan, guk ordaintzen ari gara zifra erraldoi hori. Eta gainera 2022 urtean, klima aldaketak hain zentralitate handi hartu duen azken urteotan, oraindik ere horrelako makroproiektu baten aldeko apustua egitea, nola ulertu daiteke? Azkenean saltzen digutena da, hori trena dela berdea, eta batzutan komentatu dugu hemen, ez da betiko trena berdea dena, baizik eta da beste motatako trena oso kutsagarria dana. Bai hori impactu ikusmen impactuagatik, bai hor bizi diren ekosistemengatik, bai hainbeste tunelak gora eta bera nola kutsatzen diren akuiferoak eta ibaiak, nik uste dut hor, nik uste dut oso gogorra izango dela inpaktua, eta zuk esaten duzuna, badirudi jendea ez dagoela aldaketa, bentasko aldaketaren alde. Azken finean lehen aipatu da hori tarifazoa dela eta, hori, edo aldatzen dugu txipa, bai kontsumo aldekitik, bai zemotatako energia erabiltzen dugun edo bestela dana pikutara joango dela, ez da ekita, 10 urte pasatu ostean. Bai, nik bai pentsatzen dudala trena berdeena dela, baina hausnarketa bat egin gabe, abioiak baino berdeagoa da. Baina, kenduko ditugu aireportu guztiak tren hori erabiltzeko, hausnarketa hori ez dugu inoiz egin. Ez dugu geure mugikortasuna moldatu, ez dugu hausnarketa hori herri bezala egin, eta hausnarketa hori egin gabe, ez dakit zenbat azpiegitura errepikatuta eraikitzen ditugu, eta noski eragina, bai ikusmena, bai ingurumena, bai geure poltsikorena bidertzen da. Eta hori da ezinezkoa. Hausnarketa hori ez egitea, obrak hasi ziren 2006an. Orduan, 20 urte daramatzagu hausnarketa hori egin gabe, eta 2006an zegoen baldintza ekonomikoa, soziala edo klimatikoa, ez da oraingoa. Eta tarte horretan akordioak sinatu bai, baina hausnarketak egin, inolako hausnarketarik. Gainera, badirudi proiektu honen aurka dauden bakarra direla ekologistak edo herritar talde batzuren bat, baina Europako batzordeak ere adierazi du dagoeneko, gomendatu du, Gasteiz eta Iruña arteko HTA, oraindik ere lanak hasi ez direna, ez eraikitzea. Hori ze gomendatu du eta arrazoiak ere eman ditu, arrazoi berber hauek pentsatzekoa ematen du, ez? Gainera hori, nortzuk erabiliko dute, bai, ez da izango tresna oso erabilgarria. Orduan, askotan hitz egin dugu horretaz, orduan ez dut ikusten oreka bat dagoela
ez diru, ez ingurumen, ez zerbitzuaren aldetik. Trenaren aldeko apostu egiten bada ez, trenbide sare arruntaren indartzea ere ekarri beharko luke. Suposatzen da, moldaketa batzuk behar dituztela eta hori alde batean utzi dute hau eraikitzeko, edo. Dena berri eraikitzen dute eta dagoena ez dute erabiltzen. Eta hori da salatu behar duguna. Azken finean, horrezegatik esan dut nik, azpiegiturak bidertzen direla, eta horrela ezinezkoa da. Eta azpiegiturekin jarraituta, Beasain aldera, Gipuzkoa aldera egingo dugu salto, izan ere iragarri zutenetik ez, Beasain eta Bergara arteko errepide horretan bidesaria, peajea, ordaindu beharko zela, hainbat protesta egin dituzte herritarrek eta hainbat eragilek ere, eta ere egun, hainbat talde ezagun batek kableak moztu zituen, orain ere badira berriro martxan badago peaje hori, baina, hori da dagoen kontestua, ez da, arazoa izaten ari dela, herritar askorentzat, eta 3 sindikatuak ere hori bera salatu du, entzun dezagun. Peajerik ez! Eskatzen ari gara da Aldundiari, bidesarien sistema kentzeko, bertan behera usteko, eta bidegabeki 2018tik kobratutakoak itzultzeko ere eskatzen ari gara. Eta deskargago kasu konkretu honetan, ikusten dugu berriro ere garrabilariak zigortzen dirala, ze garrabilariak 5 euro ordaintzen ditu, autoak 2 erdi ordaintzen duenean, ez? Eta gainera, garrabilariak ezin du deskargako bidezarra erabili, debekatuta daukatelako kamioiek, handi pasatzea. Orduan betikoa, esaten da garrabilariak ezinbestekoak direla gizarte honetan, lan beharrezko lan egite dutela, baina gero etzai laguntzen, eta oztopoan jartzen zaizkie, edo bidesari berriak. A626 plataformaren partetik mila esker gerturatu zareten guztio gara kaltetuak eta ikusten duzu guztion artean talde handi bat osatzen dugula. Mila esker eta ez, peajerik ez! Peajerik ez hori da eurek antolatutako manifestazioan erabili duten lelo hori, pentsatzekoa da, ez? Aipatu zuen Espainiako gobernuak 2024 urterako errepideia guztietan bidesariak ezarriko zituela, beraz, pentsatzekoa da, mendik aurrera horrelako gehiago ere ikusiko ditugula. Azken fina da, dirua biltzeko grina, hor dago, dirua beti lehentasunean ipintzen dutela, gainera pairatuko dituztenak izango dira langileak, lanera joaten direnak, ikasleak, eta hori garraiolariak aipatu den moduan. Eta nik ulertzen ez dudana da, hori zer dela eta ipiniko dutela. 20 urte pasatu ostean, batean esaten dute, orain hasiko gara kobratzen, orduan esaten duguna, nik uste dut alde batetik hori kalera atera behar garela salatzera eta beste aldean instituzioek kontrako egin behar dutela, babestu behar gaituzte eta ez olako kargak gure gainean ipini. Bidesariak errepideetan bai beharrezkoak direla. Errepideak dira azpiegitura bakarra bidesaririk ez duena. Heliportuek badaukate bidesaria, portuak be bai, trenak be bai, baina justu Gipuzkoako Aldundiak egin duena, hor Bergara Beasainengo errepidean da egin behar ez dena. Hau da, alde batetik errepide batean soilik jartzea, eta ez beste batzuetan. Orduan, eskualde urrunak kaltetzen dituzu hiriburuekin konparatuta. Eta hori da gertatzen zaiena. Haiek ez daukate inolako garraio publikorik, edo publiko nahikorik, garraio publiko nahikorik, hori hiriburuetara joateko. Orduan, errepide hori erabili behar dute bai, ala bai. Orduan, ikuspuntu horretatik ja kaltetuta daude. Baina, aldi berean, guztiontzat berdin, ez, irabazten duzunaren arabera edo kutsatzen duzunaren arabera izan behar dira bidesariak, eta hori ez da gertatzen, justu kontrakoa. Gehiago erabiltzen baduzu, deskontu gehiago edukiko dituzu, eta ez zure errentaren edo zure kotxearen potentziaren arabera. Orduan, Gipuzkoako Aldundiak egin duena da justu egin behar denaren kontrakoa,
Eta nik ez dut defendatuko hori egin dutena, baina ulergarria da hori populazioa, eskualdeko populazioa haserre egongo dela. Patu duzunaren arira, logikoa da, ez? Gizartean arrakalak ere sakonduko direlako. Bai, azken finean, bai. Nik uste dut lehen komentatu dugun artiatzen dagokionez, nik uste dut normala dela jendea kalera ateratzea, salatzera joatea, eta horrekin batera, zapatu honetan, Aldezarreko auzokideok irtengo gara, kalera salatzera nolako degrazio bat bizi izan duela, bizi izaten ari dela Somera kalea, eta 12etan nik konbidatzen dut jendea hurbiltzera, azken finean nik uste dut hori gentrifikazioa Bilbora heldu da, ez da amaituko, ez badiogu plante egiten, eta nik uste dut hori animatzen dudala jendea joateko olako mobilizazioetara, azken finean ez bagara mobilizatzen, ez dugu ezer lortuko. Eta zeintzuk dira eskakizun zehatzak, zen olako bilakaera izan du Somera kaleak azken urteetan? Printzipioz, denda asko izten ari dira, hori, degarria da, zuke pasatzen baldin mazara ikusten duzu. Gero jendea hasi da kalean edaten, lehen esen egiten eta orain dauz hor kalean botata, eta nik uste dut, ez dakite udaletxek beste leku batera begira daudela, baina ez dira pausoak ematen, ez? Azken finean kriminalizatu egin da zonaldea, ez? Eta ez dakit, Aldezarrean bizi ari den aldaketa hori hainbeste hotelak sortu dira hor, eraikitzen ari dira, denda lehen, ez dakit, aintzineko dendak izten ari dira, nik uste dute hori da gentrifikazioa ekartzen digutena, ez? Azken finean, bai, turismoa, egiten dugu apostu bat turismoa Bilbora etortzeko, baina baita ere, hiritarrok behar ditugun bai infrastruktura, bai komertzioa, mantendu beharko da eta zaindu beharko da, eta hori da nik uste dut gaur egun egiten ez dena, ez? Beste hiriburuetan gertatu bezala, ez, hiriburu handietan, Espainiar estatuan, ez eterako Madrilen edo Bartzelonan argi ikusi da, ez, azken urteetan Euskal Herrian ere ematen ari da, Donostian argi ikusten ari da, Bilbon ere, Gasteizen pixkanaka ere badoa. Gainera nik uste dut, hori, beste hiriburuetan gertatzen ari dena eta atzera pausuak saiatzen ari dira egiten, ze ikusten da, hori ez da bide egokiena, eta justu hemen jarraitzen dugu aurrera, ez, atzera behiratu gabe, ematen dugu goazela aurrera, eta azkenean, ze hiri eredua nahi dugu, ez? Bilboko herritarrentzakoa edo kanpokoentzakoa. Nik uste dut proiektua hor dagoela, eta nik uste dut hiri eredua hor dagoela, eta beldurtzen gaituena da, zen olako Bilbo lortuko dugun, ez? Ikusi dugu pandemia garaian, zenolako defizitak dituen Bilbo, eta horri, neurriak ipini beharrean horri buelta bat emateko egiten duguna da guztiz kontrakoa, hotel gehiago sartu, hori, ez nago kontra, baina primar bat sortu, ez dakiz zer, holako makroproiektuak egin herriberan, ez dakit non, hainbat tokitan, bai, eta gero nik uste dut, beharrezkoak diren proiektuak, hiritarroentzako, ez dira ematen edo atzeratzen dira besteak lehentasuna daukatelako, ez? Lehen komentatu dugu, AHT hori aurrera doala, eta hainbat garraiobide publikoak, Bilbokoak, gelditzen dira hor atzera, ez? Ez dira dinot, hiritarro batzuk askotan salatu egin dutela hori 58ko autobusa dela eta, maiztasuna dela eta horrekin ez da pausu bat ematen, baina bai beste gauzak aurrera eramateko. Uste dut lehentasunen kontu bat dela. Bai, hirigintzak hor bizi direnen bizi baldintzak hobetzen ez baldin baditu, bide okerretik dabil. Eta hori da Bilbon gertatzen dena. Bai, eta lokairuen presioa igotzen ari da, bai, turistoentzako sortzen ari direlako horiek. Beste baterako ekarriko dugu gai hori mai gainera. Eskerrik asko Joserra Becerra eta Laitzar Gandoña beste bigurean izateagatik. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan.